Kaixo, Aretxe Aretako lanbide eskolako irakasle banaiz, eta jarraian azalduko dizuet efektu bikoitzeko zilindro batek nola lan egiten du. Jarraian, gure efektu bikoitzeko zilindro honek funtziona dezan erabiliko ditugun elementuak honako hauek izango dira. Alde batetik, mantenuko unitatea, elementu hau 3 zatiz osatuta dago. Alde batetik presio erregulatzailea, bestaldetik lubrikatzaileak, eta era berean, filtro edo iragazki bat. Honek, airea gure zirkuituan era egokian funtziona dezan lan egingo du. Honako elementu hau elikagailua izango da. Gure zirkuituak funtzionatzeko behar duen argindarra emango du. 24 voltio hain zuzen ere. Hemendik argindarra pultsagailura iragango da. Pultsagailuak, hemen duzen elementu honek, argindarrari gu nahi dugunean, hau da, pultsagailua etengailua sakatzean, argindarra pasatzen utziko dio erreleari. Errelea honako elementu hau dugu. Errele honek, barnean, balbula bat du. Balbula honek, bere bobinetara argindarra iristen denean, etengailu moduan funtzionatzen du. Guzti honek, bai pultsagailuak eta bai erreleak, argindarraz funtzionatzen dute. Erreleaz gain, efektu bikoitzeko zilindro bat ere erabiliko dugu. Efektu bikoitzeko zilindroak aurrerantz eta antzerantzko ibilbide bat izango du. Honako alderdi mugikorra izango da aurreratuko dena, ibilbide bukaerako arrabolaraino, eta ondoren berabikutzean atzeratu egingo da. Efektu bikoitzeko zilindroak airearekin funtzionatzen du. Sarrerako unitatea eta irteerako unitatea. Hemendik haizea iristean, zilindro aurreratu egingo da, eta behin aurreratzean, hemendik berriz ere sartu, eta hemendik irtengo da. Efektu bikoitzeko zilindroa kontrolatu alizaltzeko, balbula bat erabiliko dugu. 3 posizio balbula bat hain zuzen ere. Balbula honek airearen pasoa iriki eta itxiko du, iristintzaion argindarraren arabera. Bi leku hauetatik iritsiko da argindarra. Bertan izango dituen bobina batzuen bidez, barneko zati gikorra mugitu araziko du. Airea tutu batetik edo bestetik igaro araziz. Eta ondorioz, zilindroa aurreratu edo atzeratuz. Azaldu ditugun elementu hauek bi saietan banatu ahalko ditugu. Alderdi batetik zirkuitu elektrikoa, argindarraz funtzionatuko duena, eta bestalderritik pneumatikoa, airearekin funtzionatu ahalko duena. Jarraian funtzionamendua sinpleki azalduko dut. Horretarako, S bat pultsagailua sakatuko dugu. S bat pultsagailua sakatutakoan gure zilindroa aurreratuko da. Eta gure zilindroa aurreratzean, gure arrabola ikutuko dugu, ibilbide bukaerako arrabola. Ibilbide bukaerako arrabolak berriz, itzultzeko seinalea emango dio, eta itzultzerakoan, eta pultsagailua askatutakoan, ibilbidea bukatuko da. Laburbilduz, honela esan genezake. Lehenbizi, erabilitako elementuak aipatu ditugu, ondoren zirkuito elektrikoa eta pneumatikoa bereiztu dugu, elementu bakoitzaren azalpenarekin, eta azkenik, egin beharreko funtzionamendua, edo egin beharreko mugimenduak azaldu ditugu. Etengailua, ibilbide bukaerako arrabola, eta zilindroa erakutsiz.